Zurrelako butaka saioari hasiera eman genioenean, ez genuen sekula pentsatuko, gonbidatuak etortzerakoan, aurrez dututa zauden gonbidatuak etortzerakoan, horremeste saritu izango genituenik. Hain justu, gurekin izan zirelako, Maider Fernandez, Ander Iriarte, Simon Fuchs, bera ere, eta gaurkoan, ba, Telmo Esunal, kasu honetan, ba, Global in Progress egitasmoan, dantza bere proiektuak saria irabazi duelako. Beraz, benetan, oh, bueno, gure ari gara egiten gure bidea zentzu horretan, ez? Eta horretarako, eta horri buruz hitz egiteko, gurekin dugu Telmo, eta estimatzen diogu hemen izatea, eskerrik asko Telmo, gurekin izateagatik. Zuei, gomidatzeagatik. Horren beste saritu, hori ere posteko albistea da, eta ezer baino lehen, pentsatzen dut, oso gustora izango zarelako, dantza bezalako proiektu horrek, horren beste, nik uste buru uste ematen dizun lan horrek, balako saria eskuratu duelako. Ba, bai, baina, dantza zitzen baino lehen, nik esango nuke, saritu asko eta arpegi berriak, eta hori zine euskal zinarentzat, importantea dela, ez? Bai Simon Fuchs eta Maider da Ander Iriarte bera, ba, ikusi ja proiektu berriekin lortu dutela sarituak izatea beraien ba, beraien industriko lekuetan, ba, hori oso garrantzitsua da, ez? Zalantzari gabe, bueno, zure kasuan ere bai, dagoeneko zuia beste bai. Bide bat egin duzu zinema munduan, bai. Baina hor baduzu proiektu bat oso gogotsuari zarena ekiten, eta pentsatzen dut Global in Progress bezalako egitasmo honek bultzada berezi bat ematen diola dantzari. Bai, ze orain arte oso zaila izan zaigu beti esplikatzea zer egin nahi genuen, beti zalantzazko jartzen zituen beste, ba, bueno, ba, finantzazioa lortzeko orduan, baina gaur egun ja ordu eta laurden eskaini dugu Global in Progresseko hortan, da ikustezu ba, jendeak ulertzen dula, eta oso pozik, bai zariagatik eta zari ondoren ba zari ematen zutenek esandako hitzengatik, ez? Eta bai, bultzada ikaragarria, honek suposatzen du kondizio honenetan egingo dugula postprodukzio guztia Madrileko enpresa horietan, eta politia da niretzat batez ere ba Madrileko enpresa pila bat euskal dantza tradizionalari zari bat ematea, ez? Nolabait. Ta oso politia bultzada ikaragarria proiektuarentzat eta bueno, aurrera jarraitu behar, bukatu inbehar. Global in Progress, aurtengoan zinemaldeak garrantzia berezia eman nahi izan dio egitasmo honi, zerbait azaldu dugu, baina hola labura dirazita, zer da Global in Progress? Bueno, zer da, ba, bueno, ba, da, ba, industriak elkartzen dira, eta egite, Europako hizkuntza ez hegemoniko, hizkuntza murriztuak, edo, bueno, ez da egitu. Ba, nahi, da bultzada bat ematea hizkuntza horietako zinemagintzari ba mundura ateratzeko edo leio bat zabaltzea ba euskera, katalana eta holako hizkuntzei leio berri bat zabaldu ba oihartzun nahi izan dezan da gure pelikulak nolabait zabaldu ditezen edo ezagutu daitezen, ba hemendik kanpo, ez? Ta nik uste beharrezkoa dela, gure zinemagintzan gero eta produktu hobeagoak aia lantzen, eta horixe da behar duguna, ez? Guk euskal zinemagio, ba horixe behar dugu, ez? Hemendik kanpora, ba atera gure lana, ez? Ta alde hortatik, ba badakigu egon diala banatzaile internazionalak ikusten, pelikula horiek, lokalekoak, festival importanteak ere izan dira ikusten, da, bueno, ba, horrek behintzat jartzen zaitu puntu batian, ez? Bestela, adibidez, ba, festival horiei helarazteko gure lana, ba, nahiko komplikatu izatea beti, ez? Nahiko lan, ez? Baliabide ederrak jartzen dizkizue zinemaldiak, sortzaile eta zinemaile zaretenei. Bueno, ipatu behar dugu dantza proiektu honetan, Juan Antonio Urbeltz eta Koldobika Jauregi pixkat lagungarri gisa, bideratzaile gisa izan dituzula, eta hau elkarrizketa batean adierazi zenuen. Zer eman dizaioke bakoitzak lanari, eta dagoeneko zer eman dio? Bueno, nik alde batetik dago, eta importantena, dantza izan, da Juan Antonio Urbeltzek landu ditun bai koreografiak, ikertu dituen simbologia guzti horiei, ni horietaz baliatzen naiz histori bat sortzeko, eta claro, bera gabe pelikula beste bat izango litzateke, ez? Berak egindako ba ezagik 40 urte da matzan dantza inguruan lan egiten bai berreskuratzen dantzak, ba hori simbologia horiek ikertzen eta
Eta bestaldetik dago Koldobika Jauregiren mundu bizuala, ez? Eta horrek ematen dio, ba, euskal dantzari ematen dio beste potentzialia, bat, ja, eta hori lotuta Juan Antonioren ikerketak eta hipotesi guzti horiekin, ba nolabait dantzak ikusi goitugu beste era batera, ez guain arte ikusi dugun bezala, bai, ikusi goitugu espata dantzak, baina beste era batera. Hau da, bueno, azkenean, bai koreografiak eta bai Koldobikaren diseinu guztiak lan egiten dute historia kontatzeko. Danoski, zu dantzari izan dakoa zara, okerez banago? Bai, dantzari nahi, zoen dik. Horren izara? Hori ere hona da, mantentzea hasierako ditura horiek. Eta, noski, gauza bada dantza, oinarri izanik, dantza mundua ere erakusten duela, euskal tradizioa bera ere. Eta, jakineko nuke, ea, dantzari zarago, eta berreskuratuz ondari hori gurea, bazter nolako emaitza eta zer erantzune izan dezakeen alegia. Dantza munduko jendeak estimatu dezakeen lan bat izango dela uste duzu, edo eta baita ere jakiteko hemen gurean dantza zer den. Bueno, nik uste balio dula denerako, ez? Lekukotasuna emango dio, ba, gure dantza tradizionalei hor geratuko da hori, ba, muestra bezala, eta nik uste pelikulak emango dula baita ere aukera gerturatzeko euskal dantza sekula gertura estan jende horri. Hori garrantzitsua. Ze beste erabatea emango dio. Eta dantzariak noski, ba bueno, sentituko dugu, ja, ba, bueno, gero polemika egongo dala, seguruenik, egongo da, herri honetan polemika beti dago. Ez dantza, ez dala hola, ez dala bestea, tal. Baina, bueno, guk egiten egin gana da, nolabait aurkeztu beti ikusi izan ditugun dantzak beste erabatera. Eta hasieratik pentsatzen nuen nora, zergatik flamenkoekin kontatu daiteke erotzer gauza eta dantza tradizionalarekin ez, ba, gaur egun esagio, ba, bueno, euskal dantza tradizionalarekin soilik kontatu ditzazko gula baitare gauza berriak. Eta begira. Emaitza bera, bakau gogoa ikusteko. Baina, horrendikan bere prozesua beharko du dantza proiektu honek, noizko horre ikusten duzue, benetan bukatzea behintzat filmaketa guztiekin, eta astea pixkat forma ematen aurkezteko? Bueno, filmaketa bukatuko ditugu abenduan, geratzen gu pelikula bukaera grabatzea, lau eguneko rodajea da, leku berean izango da, baina lau egun behar ditugu, ba, bos sei dantza dia grabatu behar ditugunak. Behin hori grabatuta daola, ba, montajea ingo dugu, erabat bukatu montajea, bitartean musikak eta tal, eta soinuak lantzen jungo geha, mendik aurrera, koordinatu beharko dugu, sari honekin, ea noizta nola egiten dugun, baina gure asmoa da, urtarrila bukerako edo otsaila hasieran ja bukatu taukitzea. Hori da asmoa, gero gauza bideratzen dira, edo ez dira bideratzen. Eta gero estreinaldia horri ikustea zaila da hori. Hori ja komplikatu da, ez? Hori ja, bueno, aurkezten zoaz, festivaletara, aurkeztu beharko dugu, ea zein interesatzen dan, zein ez, gero banatzaileak ere esango dutze, garaidan honena estrenako. Baina, bueno, behintzat pelikula bukatuta eduki, gustatuko litzaiguke, otsaila hasieran ja bukatuta eukitzea. Eta akaso ondo bidean, 2018ko zinemaldiko zinemira saian egon daiteke, hori esan daiteke. Bueno, hori leio bat da, ez gaude itxita zertara, baina hori azkenean ez dago gure esku. Gukiten deuna, eta inbehar deuna da, alik eta ondoen bukatu gatzen gunan guztia, sari honek indarra emango dugu hortarako, eta gero, ba bueno, aurkeztuko dugu, bai, festival ontara, Donostira, eta beste batzuta ere, bai, txatik ez. Eta ea, zerretaten dan. Aipatzekoa da, dantza proiektuaz aparte eta seguraski aurrera begira eta datorren urtean nik uste hitz egingo dugula proiektu honetaz, guziko dugu, baina nik uste baiet. Badala beste proiektu bat dagoeneko ja aurkeztu dena, sail ofizialan gainera, handia filmazari gara, bertan parte hartzai izan zara, zure lantxoa ere eskaini diozu, eta gaur jakingo dugu, ea zerbait eskuratzen duen. Beti esan hori da, sari bat da dagoeneko zinemaldian egotea, sari bat da, gainera sail ofizialen egotea.
Baina beste sarire madiristen bada? Jode, ba, ikaragarria izango litzateke, ez? Ez, ja lehen nahi patu ditugunak, egi, handiako saritxoren bat, asaltzen bada, ba, izango da aparta, ez? Euskal zinaren zat, zinemaldi hau. Aber, espero dugu, zerbait gertatzea. Zerbait erortzea hortik. Aber, ez da, izatik ez, izatik ez, izatik ez. Hori ere, ez dakit zuin, hori ere ez dago gure esku, ez? Eta bai, postuko nintzake, jasoko balute sariren bat. Orokorrean, iritsi zaizuna datikan, hemen asko hitz egin dugu handia filmaz, normala den bezala. Bueno, ze impresio zure zu zinema egintzen ibilita, inguruan zinuegileak ere bai duzu, sortzaileak ere bai eta publikoa ere baina. Orokorrean ze iritsi zaizu egindako filmaz? A ber, nik gehiena ona iritsi zait, baina karo, ni eske ekipoko parte naiz. Zera, bueno, baino. Laguntza jertzela ibili naiz, orduan nire iritziak ere ez dauka, hola, oso kontaminatua. Iritsi zaizun hori da, iritsi zai, importantea. Iritsi zaidana, ba, gauza onak gehienetan, ez? Eta batez ere, faktura eta kalitatea pelikularena, eta, bai, gauza onak iltzez, gehien bat, beti da baten bat, ezan naiz pelikulan sartu. Bueno, baina gehiengoa harrituta geratu da. Harrituta geratu dira, eta batek esan zidan, joder, nola zaudeten euskal zineman, zen nivel hartzen aitzaten, zantzia lagun batek, eta ba, hori importanta da. Hain justu, aipatu dugu, dantza erronka politia zela zuretzako, ba, zaila zelako nola, ba, finantza bidea, bidea egin, zinemaldi esker aurrera aterako da. Handia ere erronka potoloa zen, bai. Eta euskal zinema gintzak alako erronkak beharko ditu, zuk aipatu bezala, ba, bueno, bere bidea egin dezan sektore bezala, eta bestela ere, ba, ikusentzunezkoetan indarra irabazteko. Alegia, zuk zinemagile bezala ikusten duzu euskal zinema aurrera doala eta gainera modu oso duinean? Nik uste baietz eta kanpoko jendeak egin itzaitik beste ez dago, harrituta daude, ze gorakada indun, ba, azkenengo, bueno, ez egit, amara... Bai, amar urte izan da. Amar urte, ez, ni goratzen ez. Aupatxe beste izan da. Aupatxe beste, bia, duela, ma bi urte izan ozean. Bai, mugarri bezala. Aurkeztu genuenean, ba, irla txikiti, kitiki bat ginean, ez, eta gaur egun ja, gauza galdatu dira, ez, hor daude, ba, ez egit. Ba, Loreak izan zen zezio ofizialen nengo aldiz, bueno, aurrek urtean bertxolari ontzan zezio ofizialean, ba, kompetizioz kanpo, Loreak, gero Amama, aurten ere handia, da, bueno, baina baitare kontu zen, ez gaitezen oitu urtero zerbait egon modanik, Eta dena ez dela mugatzen zinen balira, noski? Bai, noski, eta gero jo, beste alde batetik bada, ba, hor da bil, kondal mando, Lokarnon aurkeztu zuen Zipo Fantasma, eta movimento polikia da, eta gero nek egin gustatzei dana da, ba, ez dakit, ba, Simon Futsa dibidez, ez, zaria eman diotela, ba, asko betetzen hau, da ikustea bi txirulako gazte horiek laguntza gutxikin da nola irian aurre atratzen proiektua, eta proiektu interesgarria, konbertsore hor dago, badago, badago mugimendua, ez, gure zinean. Eta eskertzen da, eta izan da horrela urte askoan, eta bai. Eta zu ere baliabideak erraztuz, ba, zuen proiektu horiek guran dituzen sormen lan horiek denak ea atera bidea duten. Bai, eta gu jarraituko dugu ontan. Bai, hori, zalantzarik ez da. Ez dakiu, beste egiten da. Hori da. Jarraitu inber. Ba, oso ondo, Telmo, eskerrik asko zuei. Gurekin izateagatik. Animo, ondo bukatu, musikak ere ondo sartu, eta ea datorren urtean zurekin hitz egiteko aukera dugun. Vale. Nik uste baietz, bueno, bai, utziko dugu. Seguro, seguro. Utziko dugu, hilabetei pasatzen, eta ikusiko dugu ea zer gertatzen den. Ba, esan bezala eskerrik asko eta zorte hon. Mila esker zuei. Eta zurekin batera, aurrengo bideo ikusiko dugu, zeren, bueno, ba, sail ofiziala, ez? Dagoeneko, dena salduta dagoela esango dute, dena erakutsita, eta jakin behar da zeintzu diren azkenean sari horiek eskuratuko dituzten. Akurrezko maskorra gaur banatuko da, beste sari guztiekin. Baina, hola, arrapalada batean ikusteko sail ofizialan zein filme izan diren, horretarako bideo.